Egun ondan hori, hasiera emango dutzagu apirileko batzorde honeri, legealdiko akabukoa, gero besteren bat egongo da tramiteren bat egiteko, baina izatez, gaiakaz akabukoa. Beraz, lehenengo puntu izango litzateke, 2023ko martxoaren 31-an egindako bileraren akta onartzeko proposamena. Ez balego ezer, onartutzat emango genduke, onartuta. Hurrengo puntua izango litzateke kulturetxea erakunde autonomoaren obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2023ko martxoaren 31 arte bitarteko hiruhilekoen informazioaren berri ematea. Deialdiagaz batera joan jatzue txosten osoa, eta honek ondorioztatzen dauena da ordaiketen 100 lege epe barruan egiten dairela, eta epe barruan ordaindutako fakturen 189,76 erregistro dataren ondorengo 30 eguneko epean barruan egiten direla. Kulturetxearen ordaintzeko batezbesteko aldia, aztertutako aldian, 6,03 egunekoa izan dela, 6,75 egunekoa, 3,70 egunekoa izan dela, urren urtarrila, otsaila eta martxoan. Eta kabukoz, batazbesteko aldi globala 5,49 egunekoa dela. Beraz, bizkortzu ordaintzen dira. Non inguruan ez dakite pregunterik edo deko zuen, ez dau, hurrengora joango gara orduan, Getxoko 2022ko kulturretxearen urteko kontua udalari aurkeztea, kontu orokorrean sartu dagian. Honetan be, deialdiagaz batera, txosten osoa, liburuzka osoa joan jatzue, eta hemen egiten dena da, kontabilitatearen erreflejo hutsa, norma foralak adierazten dauen moduan. Ez dakite zer daukazuen, orduan, bosketara pasatuko gara, udaletxera pasatzeko txosten osoa. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, beste guztiak. Alderdi Popular, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Beraz, onartuta geratzen da puntu hau. Hurrengoa izango litzateke, presidente Andrearen informazioa, eta hilero moduan programazioko datuak, orain arteko programazioaren datuak joan jatzuez, eta baita be hurrengo hilabeterako programa aurrerapena. Eta ohiko moduan disiplina anitzeko ekimenak eukiko doguz, tailerrak, erakusketa, zinemak nagusientzako zein umeentzako, liburu aurkezpenak, dantza, musika, antzerkia, ipuin kontalariak eta abar. Adin guztientzako, eta beraz, gustuko izatea espero dugu, betiko moduan lantaldearen lan osoa. Eta orduan, akabuko puntua izango litzateke, jakindakizuen moduan, pendiente geunkan muralismo deialdi bat ataratzea, eta ikusiko zen duen be, hitzarmen bat sinatu dugula Aretako estazio geltokiko plazako jabegoagaz, eta eurek mural hori berregiteko, baita be, fatxadak daukazan gabezia batzuk betetzeko. Orduan, deialdi hau dagoeneko bidean dago, publikatzeko dago, boletinan publikatzeko dago. Eta, deialdi honetan izango duguna izango da, alde batetik izango da Miren Larrea artistari omenaldi bat, jakindakizun moduan, bere 100. mendeurrenean gauzala. Eta, bere personaia be eta bere lana apur bat goraipatze aldera, bere 100. urte horrenean, deialdi honeri bere izena emon dutzagu, Miren Larrea deialdia, hain zuzen, muralismo deialdia. Eta, deialdi honetan, hainbat gai egongo dira egiteko, deialdi irekia izango da. Hainbat deialdi ireki horretatik tribunal espezializatu batek, hainbat herriko kolektiboek parte hartuko dabe tribunal horretan, baita be, evidentemente, fatxadaren jabeak diren moduan, jabegoak be
tribunaleko kide izango dira, eta baita be kulturretzeko teknikariak. Eta orduan, tribunal horrek aurkezten diren guztien artean, 5 mural edo 5 borradore aukeratuko dabez, bai borradore eta egingo daben mediazio plana baloratuko da, baita be inguruneagaz daukane konbertsazioa, hau da, herriaren realitatea hartuta ingurua non dagoan kokatuta abar, horrek be puntuazio berezia eukiko dau, tribunalak baloratu dagian, eta behin tribunalak maksimo 5 mural edo borradore proiektu aukeratzen dauzenean, herritarrek bozkatu ahal izango dabe fatxada horretan aurkeztuko dan, margoztuko dan murala. Beraz, hor eukiko dugu parte hartze oso handia, herritarren partetik, bai herriko kolektiboen partetik, eta azkenean, danon gustoko edo herritarrek aukeratutako murala egongo da hor margoztuta eta barriztuta, eta ja plaza aretako geltokiko plaza barri horreri, azkenengo gindatzua jarriz barriztapen osoa egin ostean. Bai, Alicia? Sí, gracias. Yo quería preguntar cuáles son las condiciones para presentarse a este... Dagozan baldintzat dira persona fisiko esatea korresbonago, bai, 18 urtetik gorakoa, eta horrek dira baldintzak. Gero bai, aurkezten dana, bere trajektoria ere aurkeztu barri izango dago, ezta? Zuk egiten dozunean zure proiektuaren aurkezpena, zure lanen trajektoria bat, zure kurrikuluma eta barbe aurkeztu barko dozu. Tribunalak guztia baloratu dagian. ¿Los plazos para presentarlo? Boletinan publikatzen danetik hilebete, eta hor, hilebete eukiko dabe borradoreak aurkezteko. Gero horren ostean, tribunala batu egingo da, aztertu beharko dauz aurkeztu diran proiektu guztiak, eta tribunalak maksimo 5 aukeratuko dauz, lehen esan dudan moduan. Eta gero horre 5etatik bat aukeratuko dau zetxotarrak. ¿Y cuándo se publicará en el boletín? Gitxi gora bera datorren astean edo hurrengoan, gitxi gora bera. Ez dakigu, ez daukagu data zehatza, baina kalkulo hori daukagu eginda. Boletina oso beteri badoa, atzeratu egiten da, boletina libra badago, bizkorrago egiten dabe, baina hori aldundiaren menpe geratzen da. ¿Y a quién hay que presentárselo? Kulturretzean, deialdian agertuko da, deialdian dana dago. Registro elektroniko... Bai, deialdi guztiak ordenantza bat daukie, eta ordenantzaren prozedura da, la ordenantza de subvenciones. Eta horra agertzen dira non aurkeztu behar da, baina, ohiko prozedura izango da proiektuak aurkezteko. Kasu honetan ordenantzak zehazten du telematikoki egin behar da. Hori da. Kasu honetan telematikoa. Bai, ¿alguna? ¿Listo? ¿Alicia? Vale, Carolina. Eskerrik asko. Tengo 2 preguntas, una que tiene que ver con la que habíamos registrado y otra con la información que nos acabáis de dar. Sobre la información que nos acabáis de dar, habláis de que la convocatoria de muralismo, que es verdad que habíais comentado que teníais una pendiente, se va a llamar convocatoria Milenarrea. ¿La intención es que esto sea algo periódico para ser todos los años o solamente es puntual? Bai, geratzeko da, bai. Y en segunda instancia, como tengo una pregunta sobre el tema, entiendo que la tengo que hacer ahora y no... Probado su, bai. Vale, nosotros, como sabéis, éramos partidarios de que este mural se restaurara para mantener un poco la memoria, ¿no?, y la historia del municipio. Cuando explicasteis la convocatoria, estáis hablando además usando el término restauración. Nosotros entendemos la restauración como respetar la obra original, arreglarla para que perviva en el tiempo y que ésta se mantenga. Según lo que estoy entendiendo, pues lo que vamos a tener es una nueva obra. Mi pregunta es,
se tuvo en cuenta en algún momento la intención de preservar esta obra, que entendemos que es histórica para los vecinos y vecinos, sobre todo de esa zona de Guecho, y bueno, que es reconocida por todo el municipio, o se optó desde un inicio por empezar una nueva convocatoria? O sea, ¿se evaluó con los vecinos restaurarlo? Bai, ¿Vale? ¿Y por qué no se restaura y se optó por hacer un nuevo mural? jabegoako lan eskatuta. Hori egia da, esan dugu moduan, deialdian baloratu egiten da, ingurunegaz daukan harremana bere bai, horretan puntua jasotzen da, bez. Beraz, restaurazio bat aurkezten bada, onartuko da, hori bere bai. Gero tribunalak onartu beharko leuke, eta behin tribunalak bost aukeratu ostean, herritargoak egingo dau. Baina restaurazio bat beren beregi dagoana osta bere egitea, hori be aurkeztu daiteke. Bai, uste izan dugu, puntura orokorrean esan du, baina igual zehatzago esatea, igual komenigarria zen, zehaztapen egitea. Claro, es que me llamaba la atención porque la palabra restauración sí estaba incluida en el tema. Entiendo. No hay ningún impedimento para que una propuesta pueda presentar la restauración, modificación parcial de la obra basada en ella. Sí que, obviamente, la convocatoria tiene que reunir una serie de condiciones y quien presente esa propuesta debe contar con todos los derechos intelectuales sobre la obra que va a ejecutar. ¿Vale? Pero realmente en el proceso que se ha elaborado, además, como luego existe un proceso de participación sobre esa labor técnica realizada, sin duda podría darse el caso. Es decir, no hay ningún impedimento en la convocatoria para que alguien presente, vamos a poner el caso, la pared tal y como está, renovarla. Seguiría el escrutinio, el proceso de valoración, luego, en caso de ser una de las elecciones, pasaría al proceso de valoración mediante el área de participación y ya esas son, digamos, muchas variables, pero no hay ningún impedimento en ese aspecto. Yo entiendo, como es una propiedad privada, pues porque la pared pertenece al edificio, la conservación de ese mural, que entiendo que se pide también el tema medioambiental, no solamente pues para que haga parte del paisaje nuevo que vamos a tener, sino también para que se conserve, ¿no? Porque la pared es verdad que presenta un serio deterioro. La conservación de ese mural, ¿de quién va a ser responsabilidad? ¿Va a ser compartido, ya que va a ser un tema que a la parte ya a futuro, ¿no?, del patrimonio de Guecho? A ber, hitzarmenean okerrez banago, jabegoagaz egiten den hitzarmen horretan, adostuta dago zenbat denporan egingo dauen kontserbazioa udalak. Baina, baita be, gero deialdian agertzen da, gero hau kaleko artea normalean arte efimero bat dala, beraz, efimeroa izango dala. Ez dagoela esangura izan, hau ez da izango, ametik eta 15 urtera adibidez urte bat esatearren, osta bere mantenduko dugunik agertzen dan mural hori. Igual egiten da beste bat, eurek jabegoak, agian beste akordio bat dago eta beste deialdi bat egiten da hori egiteko, mural hori barriz egiteko, barria edo dana dalakoa. Baina deialdi honen espirituan sartuta dago kaleko artea izanik bere efimerotasuna, arte efimero kontzeptua dago barruratuta deialdian. Bueno, guke bai bagenekoan erregistratuta galdera horren inguruan. Gure lehenengo galdera zen, zergaitik erabili den justo mural hori muralismoaren lehiaketa ateratzeko. Esan duzue, galdera moldatuta izango litzateke, nork proposatu du? Jabegoa proposatu du erabiltzea horma hori, edo udala berak erabaki du erabiltzea hormari lehiaketa hau ateratzeko? Jabegoagaz elkarrizketa batzuk egon dira, eta jabegoak berak eskaini dau horma hori behin konponduta mural bat egiteko. Daukan, udalari eskaintzen dutxo horma hori, daukan herrian bertan daukan inpakto bisualagaitik, daukan interes generala
beste horma txikiago batzuen aurrean, eta orduan justo aretako plaza zentralaren fatxadarik nagusina izanik, impacto generale handiko, impacto orokorreko horma bat da. Eta orduan eurek eskaini dabe eta guk aukera aprobetxatu dugu. Diot, azkenean hor auzokideek eskatzen zuten, aurrekontu parte hartzaile batzutan agertu zen proposamena, hori esan bezala, murala bere hortan mantentzea, eta jabegoak uste dute zuela inolako arazorik berriro ere sake moduko murala mantentzearekin. Zergaitik behin erabakita lehiaketa horre egiten zela, mural horretan egiten zela, eta jakinda horre daukan inpaktua, esan bezala daukan inpaktua plazan eta horretan, zergaitik, ez dugu gaizki lehiaketa bat abiatzea horko muralean, baina zergaitik ez da, adibidez duzue proposatu ateratzea edo baldintza bezala gai librea izan beharrean, murala bere hortan mantentzea, beste diseinu batekin, edo dinot izaera hori izan da, sake plaza moduko izaera izan da, zergaitik ez duzu erabaki edo zuze hitz egin jabegarekin mantentzeko baldintza bakarra izatea, mantentzea sake izaera. Elkarrizketa hori emon da, eta eurek eskatuta gai librea da. Jabegoa bere fatxadaren soberanoa da. Berak erabaki leike zer egin, inkluso momentu zehatz jakin baten, oraintze bertan, berak, edo edozein fatxadatan, edonok, dana zuriz margoztu gure badau, soberanoa da, inoek ezin dutxo zen ezebez, euren fatxada da. Bale, dinot, beste erabat izango, beste aukera bat zen, jabegoarekin hitz egin, eta bere hortan murala berriro sake muralarekin egitea, eta proposatzen duzuen lehiaketa hau beste herriko leku batean egitea, ez? Dinot, aukera bat hori izan zitekeen. Baina, hirugarrenez azalduko dut, hirugarrenez, laugarrena espada, baina hirugarrena bai, jabegoak eskatuta gai librea da. Ez, baina galdera igual gaizki azaldunez. Jabegoak eskatu du bere horman lehiaketa hori egitea, hori da galdera. Jabegoak eskatu du, gu nahi dugu hemen Miren Larrea saria muralismo lehiaketa egitea. Jabegoak eskatu dau, eskaini dotzo fatxada hori udalari, konpondu eta barriz egiteko irudi bat. Eta orduan udalak erabaki dauena da, adedo non hori fatxada hori eskaini beharrean lehiaketa bat atara. Vale. ¿Puedo? Tengo una pregunta, solamente por entenderlo. Habéis dicho ya varias veces que los propietarios han ofrecido la fachada y que han dicho que en tema libre, me queda claro. ¿Ellos por qué vinieron a ofrecer la fachada? O sea, la fachada la tenían que arreglar, porque puede ser que tengan un problema no estructural y tengan que arreglar la fachada y dijeran, oiga, vamos a arreglar la fachada porque ya que hay un mural, ¿no? ¿Ellos por qué vinieron? ¿Fue el ayuntamiento a buscarlos? ¿Vinieron ellos? Es que no me queda claro. Okerraz banago? Eurak etorri ziren. Sí, simplemente por el deterioro visual que hay del propio mural. O sea, ellos llevan tiempo reclamando pues que, por favor, que el ayuntamiento de alguna manera les pudiésemos... O sea, que ellos ofrecían su pared para que nosotros pudiésemos intervenir en ella. Hori da 53.000 euroko, ¿es? Esas son las obras que de rehabilitación... Ez, 53.000 euroak dira murala egiteko artistak jasoko dauan dirua. Vale. Es que el lienzo es previo. Los 43.000 son de la... Hori, sí, eso. Eta hor 2.500 euro horiek zeren adira, galdetzearren, 2.500 euro dira, eske hori zota saldu parkatu, detaile hori eskapatu jat. 5 proiektu aukeratuko dira. Eta horretariko 5 proiektu bakotzak 500 euroko sari bat eukiko da. Bakarrik hautatua izateagaitik. Eta 5 bider 5, 2.500. Bai. Eta gero, herritarrek aukeratzen da bena, jasoko dauz 53.000 euro proiektu egiteko gauzatzeko. Eta partida oso azaldu nahiko dozu, falta diren 900 dira
Bale, eta gero, bale, egia da. 2.500 euro dira sariak, aurkeztu diran artistei hori, eta gero 900 euro gehiago dagoz, igual kuadratzen ez da benak, hori dira uda langileak ez diran kidek jasoko da bezan dietak tribunaleko kide izateagaitik. Bada espada, ja. Besterik? Bale, borduan galdezketara pasatuko ginateke, ulertzen dut erregistratuko galderak puntu honetan azaldutzaten mondirela. Sí, la retiramos. Orduan, bale, behin kenduta galderak, ez dakit besterik dagoan, batek horik edo, ez dago. Beraz, amaitutzaten mongo genduke azken batzorre hau. Venga, eskerrik asko, agur.